Maiatzan gelditu ginen udal gabe, eta bertan zeon korporazioak segitu behar izan du 6 hilabete lanen. Eta, herria junda azkeneko muga arte, eta, hasi zan herrin prozesu bat. Prozesu hortan finkatu zen 3 bilera itea, eta, bigarren bilera osten, esan genuen, hau egitan da, ez deula gehatu behar deula udali gabe, eta, pentsatu genuen zerbait iten hastea. Batek batakin itzen, azeirutzen zaizu, eta bakizu, ahozagoko lana inez, talde txiki bat edo base bat sortzea lortu genuen, eta azkenen, 3. bilera ondoren, azkenen oain sortu zaigun taldea lortu debitea. Gehien bat ikusita, oain arte udaletxen 20 urte onda alkate bat, eta pena da, ez? Gestora baten esku gelditzea herria, guk hitzik gabe gelditzea herria, ez? Orduan pixkat, bai izan da erabakia, ez? Bai, hartu behar dugu norbaitek, eta esan denak nahiko berri gehala hemen bai, eta kostako zaigula, baina pixkanaka ilusioa eta lan egiteko gokin ikuste aurrea atako deula herria. Profila da herriko postitif desberdin geha. Bat daukau, udaletxen 12 urte ondakoa jokin, eta beste guztik udaletxeko lanetan berri geha. Eta bestela, gazteek, 22 hasita, 40 urte arteko 5 lagun. Pentsatzen dut garrantzitsu izango dela herri txiki batean herritarrek ez ardura hau hartzea, herriaren gidaritza. Noski, ez badugu gure herriengatikin behar zenekin gau, kanpoko inorrek ez. Ordu, nahiko lan baskotan da, herritarrak parte hartzea gauzatan, gestora baten esku ezin da utzi herria. Hoi, klaro geneukan ez, bazkenenan, hau izan daukera. Bilera sorta horren ondoren taldea osatu da, dagoeneko zue 5 hemen zaudete. Orain, urrengo pausoa falta da, abenduaren 20an edo hauteskundek izango dira, hauteskunde horietan bozkak eman beharko dira. Bai, hoi da. Talde bakarra sortu danez, ez da herri beste talde bat sortu, eta politikok iretzegu beste taldeik etorri. Orduan, izango da gure lista bat, eta jendekin beharko du izen batzuk jarri. Baina, bakigu izango gehala. Oraindik ez geha asko pentsatzen hasi nik uste. Ez dakigu nola funtzionatzen, baina hasiko geha ikusten funtzionamentua udaletxekoa. Bakigu nola gutxi gora bera nola lan iten da, baina ez dakigu, oso berri geha eta, ikusiko dugu. Asmo nagusiak leheno zeuden proiektu bukatzea, urtegiko pista perimetrala, saneamentua, saneamentun zuntz optikoa sartzea, gauzoiek bukatzea eta gero herri behi da behar dian lan guztiek egitea.